Espainiako bidezko trantsiziorako behategiak bere azken inkestaren emaitzak kaleratu ditu. Eta haien arabera, herritarren 53,7%k uste du klima larrialdiari aurre egiteko neurriek gatazka soziala areagotuko dutela. Hala ere, babesten dute neurriak hartu behar direla klima larrialdiari aurre egiteko eta gainera, konbentzituta daude, kalteak eragiten dituela osasunean, ingurumeneko kalitatean eta batzuk baita lana galtzeko arriskua ekarriko duela ere. Baina gero galdetuta bakoitzari neurri horietako batzuk zenbateraino besteko lituzketen, adibidez, erdia inguru dago prest garraio publikoa erabiltzeko. Eta herena baino gutxiago onartuko luke zergak igotzea neurri horietara baliabide gehiago bideratzeko. Gainera, ia 40%k jarrera nahiko eszeptikoa azaldu du eta 15% baino gehiago inmobilista da. Bestalde, lurraren inguruko sateliteek jakina da, kalte egiten dietela behategien irudiei, baina orain arte hori frogatu da bakarrik lurreko behategi astronomikoetan. Orain, kalkulatu dute datorren hamarkadarako aurreikusita dauden espazio teleskopioak, alegia lurraren orbitaren inguruan lan egiten duten teleskopio horiei, zenbaterainoko kaltea eragingo dien. Proiekzio honen arabera, kalitatea asko jaitsiko da eta kalte handia egingo diete ikerketei. Izan ere, 83%k izango lituzkete kaltetuta beren irudiak. Beraz, neurriak hartzera behartuta daude alderdi honetatik ere. Eta azkenik eta bukatzeko oso bestelako albiste bat. Da, inurriekin egindako ikerketa bat. Eta jakina da lehen ere, zenbait inurri espezietan gaixotzen diren helduek alde egiten dutela koloniatik, kolonian zabaltzeko gaixotasuna. Baina zer gertatzen da heldu gabe dauden inurriekin, pupekin? Bazekiten, jan egiten zituztela edo zintxitu egiten zituztela besteek. Orain ikusi dute, pupa bera dela, seinale bat igortzen duena, horretara bultzatzen dituenak helduak. Eta seinale horrek gorputzaren usaina aldarazten diete. Hori frogatzeko, esperimentuan, usain hori jarri zizkieten osasuntsu zeuden pupei eta koloniak suntxitu egin zituzten. Beraz, ikusi dute nola koloniek superorganismo baten modura funtzionatzen dute.